Kaixo artistak, begiratu gaur zerekin gatozen. Begiratu zelako irakurketarekin gatozen gaur. Ziur nago ezagunengo zaizuela, ezta? Bestela lasai ze esteka bat jarriko dizuet non pilo bat kapitulu agertzen diren. Pipi galtzaluzerenak, ezta? Beraz, zer egin behar dugu irakurketa honi hasiera emateko? Lehenengo eta behin bakarrik irakurtzea? Oso ondo, irakurri baino lehenagoko estrategiei ekitea. Zein da zure ustez lehena? Bai, ezta? Ipuinaren marrazkia edo marrazkiak ikustea. Eta bitu zenbat pista dauden. Beno, ez dute zer esango, baina imaginatuko duzuen norden hau, gero norden hau, nortzuk diren hauek, eta zer demontre gertatzen ari den hemen. Beraz, agian hasierakoa izango da, eta gero zer gertatuko da? Ea ba. Eta bigarrena zein da? Hori da, ezta? Izenburuari erreparatzea. Pipi galtzaluze, dendaz denda. Bai, pipi galtzaluze bai, baina dendaz denda. Ea ze gertatuko den, ezta? Gero horrekin batera, ze? Hirugarren estrategia, informazio gehiagorik daukagu? Bai, ezta? Astrid Lindgren moldatua. Astrid Lindgren, bai? Ipuin honen egilea da, idazlea. Orduan, berak sortu zuen istorio hau, Pipi galtzaluzerena, beraz ipuin bat da. Laugarrena, ikus ditzagun lehen eta azkenengo esaldiak. Pipi bakarrik bizi da Mozolomendi izeneko etxean. Izo, esan die udaltzainak oso garratz, eta etxera bidali ditu erositako jostailuekin jolastera. Dendaz denda, bere etxean bizi da, jostailuekin zehozer udaltzainak, beno, ideia baten batekin aldugu, ezta? Eta bosgarren estrategia, hori da, ezta? Zenbat esaldi edo zenbat paragrafo daude, ezta? Beraz, esaldi pilo bat badaude, ezta? Pilo bat, 20 esaldi. Baina bintzat paragrafo, ezta? Paragrafo bat hemen, beste bat, 3, zehozer komentatzen da, 4, 5... 7 paragrafo esan dezagun? 1, 2, 3, 4, 5, 7 paragrafo. Tardan horrela gutxi gora bera, pentsatuko dugu zenbat gauza gertatuko diren ipuinean. Gero, zertarako irakurtzen dugu hau? Hau izan daiteke 6. estrategia, ezta? Pentsatu, zertarako irakurriko dugu hau? Agian kasu honetan ondo pasatzeko, ezta? Edo agian zozerik kasu aldugu. Agian pipik zehoz esango digu ikasteko, ea ba. Eta gero, 7. Hiztegia, ezta? Pizka bat, hitz baten bat. Beraz, hementxe daukagu bat, bestea eta bestea. Beno, litzarreria, bai? Enkerrean miskeriak, ezta? Gozokiak. Txilibito, bai? Txilibitu. Eta beno, lehenengoa erakusleioa, ezta? Erakusleioa, erakusteko leioa, eskaparatea. Agian beste baten bat gehiago dago, baina, bueno, uste dut ipuin honekin ondo ibiliko zarela, ezta? Eta azkena bai, ezta? Ja azten gara eta irakurtzea, baina nola irakurri? Ja irakurri bitartean gaudea, lehenengo poliki-poliki, gainetik, begirada bat, ea zen moduz. Eta gero ja, bigarren aldiz, pizka bat konzentratuago, ezta? Aber zelan egingo duzun. Hori da, beraz, pausatu bideoa, zuk lasai irakurri, eta gero nire txanda. Ea ondo irakurri duzuen. Probatuko duzue? Horrela pausatuta. Eta ja, zuk behin irakurrita, nire txanda ea zen moduz. Pipi galtzaluze, dendaz denda. Pipi bakarrik bizi da Mozolomendi izeneko etxean. Baina ez pentsa gaizki bizi denik, bai zera.
nahi duenean ogeratzen da, eta nahi duenean joaten da eskolara. Pipik bi maskota ditu. Zaldi bat, eta tximino bat. Baita bi lagun ere. Tomi eta Anika. Maleta zahar bat ere badu. Urrezko txamponez betea. Urrezko txampon horietako batzuk hartuta, erosketak egitera joan da gaur Pipi. Tomirekin eta Anikarekin batera. Denda asko daude hirian. Eta gaur jendez beterik daude denak. Haur batzuk gozoki dendara joan dira. Baina haur gehienek ez dute dirurik. Eta kanpoan daude. Erakusleioko jaki gozoei begira. Sartuko algara gozoki dendan? Galdetu dio Tomik Pipiri. Bai, goazen! Erantzen du Pipik. Eta barrura sartu dira. Eman 18 kilo pasteltxo! Esan du Pipik urrezko txampon bat erakutsiz. Bai, saltzailea azkar hasi da pasteltxoak poltsa hunditan sartzen. Baina Pipik 72 karamelu poltsa, txokolatezko 103 barratxo, eta gozoki gehiago eskatu dizkio gero. Zelitxarreria festa egin duten. Pipik denda kanpoan zeuden, haur guztiekin banatu du erositakoa. Eta ez da ezer ere sobera geratu. Oazen alboko dendara, esan du Pipik. Eta jostailu dendan sartu dira denak. Pipik eskubete urrezko txampon atera du sakelatik. Eta aurrek jostailuak erosintuzte. Denda ia hutsik geratu da. Dendatik alde egin baino lehen, Pipik txilibitu bana erosi die aurrei behitu. Kanpoan han hasi dira denak txistu eta txistu zarataka. Iso! Esan die udaltzainak oso garratz. Eta etxera bidali ditu erositako jostailuekin jolastera. Eta alazan edo espazan, sardadilla kalabazan, eta geradadilla Pipiren etxeko plazan. Beno, ze moduz, bulertu duzue? Gogoratuko dugu zer? Nola hasten da ipuina? Nork aurkezten digu ipuinean? Eta, ze gertatzen da? Hori komentatu eta gero, zer da ipuinean gertatzen dena? Baina, nola bukatzen da ipuina? Zer gertatzen da amaieran? Venga, saiatu, nola hasten den ipuina, historioa, nola aurkezten den? Gero, zer gertatzen den? Eta amaieran nola bukatzen duen? Zer aldatzen da? Beno, bukatzeko nahi baduzu agian pentsatu zer egingo zenukeen zuk urrezko txamponak eukita, ezta? Sekulako maleta eukita. Eta zer, plana gustako? Esan. Gustako duzu plana? Ea komentatuko didazue, espero dut, bideo hau erabilgarria egin izana. Beste bat arte!